Gaurkoan kamera aurrean, Izaro Jeregi González dugu gurekin eta datozen minutuetan zehar Ribera Beken proiektura aurkeztu duten egitasmo baten inguruan hitz egingo digu. Trabes da sorkuntza prozesu komunitario honen izena eta bertara aurkeztu da Ageda Blasko egiarekin batera, proiektu hau datozen hilabeteetan zehar burutzeko. Beraz, lehenik eta behin Izaro, mila esker gurekin hitzordu hau egiteagatik, eta konta iguzu, nolatan erabaki zenuten Bidasoa ibaiarekin loturiko proiektu bat burutzea? Bai, aztekota bat igual azaltzea Agedaren eta nire praktikaren artean nolabait ikusi genuela bazeudela horrelako elkargune edo interes puntu oso sendoak, ez? Ageda ikertzailea eta hezitzailea da, eta ikuspuntu feminista batetik egiten du lan, eta nolabait alienazioaren ondorio politiko eta afektiboak ikertzen ditu, eta berak ere bailan egiten du nolabait gorputzen topaketetan edo, ez? Eta ni ostera artista naiz, eta nire praktika artistikoan lan egiten dut performantzarekin, nozio eskultoriko batekin, eta baita ere gorputzaren zaurgarritasunean edo daukat interesa, eta nola hortik sortu daitezkeen subjektibitate berriak edo, eta baita ere gorputzaren eta afektuaren artean lan egiten dut horrelako talde prozesuetan murgiltzen. Eta ikusten dituen gure lan egiteko interesetan bi puntu, elkar puntu garrantzitsu, ez? Alde batetik hori aipatutakoa gorputza eta afektuetan geneukala interesa, eta baita ere patriarkatuak irakatsi digun sujetu zurrun, tente eta autonomo baten parean edo beste sujetu interdependienteago baterako formak edo sentsibilitateak eraikitzea, ez? Eta hortan ginela gure lanen arteko interes gunetan hitz egiten, topatu genuen nolabait uraren elementua, ez? Izan ere, urak zeharkatu egiten gaitu, ez? Bagaude uraren bidez eraikiak, bai organikoki, sujetu moduan, eta ura nolabait barruan daukagu eta kanpora ateratzen da, ez, izerdi bidez eta abar, eta baita ere urak eraikitzen gaitu lurraldetasunari dagokion, ez? Zentzu honetan ibaiak eta kasu honetan Bidasoa ibaiak nolabait baita ere muga hori delimitatu dezake, ez? Eta pentsatzen uraren metafora honetan, eta konkretuki Bidasoa ibaiaren kasuan, nola muga bat bezala eraiki dugun simbolikoki, baina nola hori baden estrategikoki, ez, edo politikoki pentsatutako simbologia bat, ez? Eta hasi ginen pentsatzen nola ura eraiki daitekeen beste esanahi batekin, ez? Eta ibaia baita ere izan daitekeen edo eman diezaiokegun bestelako zentzu bat, ez? Eta teorikoki edo pentsatzen genuen Victoria Arroyo filosofaren un cuerpo fuera de sí mismo kontzeptuan, eta kontzeptu horretan berak aipatzen du, hori ez lehen aipatu dudana, ez? Sujetu patriarkal honen zurruntasun eta autonomia oso horren parean edo, berak planteatzen du gestu hori, ez? Fuera de sí mismo, kanporak egiten duen gestu bat, ez? Beste gorputz batekiko, ez? Eta bueltan. Eta baita ere pentsatzen genuen Judith Butler filosofaren esaldian, ez? Berak esaten du, nire gorputza nirea da, baina ez guztiz, ez? Eta berak pentsatzen du nola gu jaiotzen garenean gorputza baita ere bestei emana dago nolabait, eta gerora
esan dezakegun bai gorputza unirea da, ez? Baina nolabait jaiotzen garenean gorputza dago besteei emana, ez? Badago interkonexio hori, ez? Eta hau paraleloki pentsatzen genuen ibaiaren esanahian edo. Eta nolabait pentsatu dezakegu ibaia muga bat bezala, eta Bizigaren edo Bidasoa ibaia inskribatuta dagoen testu inguruan muga bat da, ez? Bi estatuen arteko muga bat, baina hizkuntza eta kultura bat partekatzen dugunon arteko muga bat baita ere bada, eta gaur egun ere aipatu behar dugu nola balden ere violentzia kolonialari ihesi datozen migratzaileen muga bat, ez? Eta nola violentzia bat ere gordetzen duen ibai bat dela. Eta nolabait nahi genuen egin lan uraren metafora honekin eta esanahi berriak edo beste esanahi batzuk, berez badituen beste esanahi batzuk indartu. Nolabait etengabeko mugimendu hori, muga baino elkar lotzen gaituen zerbait, ez? Eta baita ere ura eta ibaia maitasunaren metafora bezala. Lehen aipatu dut gorputza eta afektuekin lan egiten dugula, eta kasu honetan ura hartu dezakegu maitasuna, baina maitasuna ez maitasuna romantikoa bezala ulertuta, baizik eta Bell Hooks idazleak esaten zuen bezala, maitasuna herramienta politiko gisa, ez? Nolabait bestearekiko zaintza horretan edo bestearekiko maitasun horretan, ez? Edo gure zaurgarritasun propio honen zaintza horretan. Horixe da. Eta konta iguzu pixka bat, hau guztia talde proiektu bezala egitea planteatu duzue, ez da zuek bakarrik aurrera eramango duzuen ekimen bat, baizik eta taldean lan egin nahi duzu, ez da? Nolabait, aipatu ditudan kontzeptu teoriko hauek nahi ditugu eraman talde lan batetara, eta nolabait 5 saioetan zehar lehen aipatu ditudan interes puntu guztia nahi ditugu landu gorputze ariketen bitartez, idazketa ariketen bitartez, ahots ariketen bitartez, eta nolabait gerturatu aipatu dudan guztionetara ez teorikoki, baizik eta sentzibleki, ez? Praktika artistikoen bidez eta praktika korporal eta somatikoen bidez. Eta orduan nolabait nahi dugu sortu talde bat, 5 saioetan zehar horrelako tailer modukoetan parte hartuko duena, eta gero forma hartuko duena performance batean. Agera eta biok dinamizatuko ditugu saio hauek, baina aipatzen dugu badela prozesu, sorkuntza prozesu komunitario bat, ze nolabait hor sortuko dena sortuko da taldekideen bitartez, baina ez da beharre inolako formakuntzarik edo esperientzarik, batez ere interes bat guk partekatzen ditugun puntuetan edo. Eta konta iguzu, zeintzuk izango dira pixka bat epeak interesa duten horientzat edo noiz burutuko dituzue egitasmo hauek? Egitasmoa izango da, hasiko da irailaren azken astean eta bukatuko da otsailean performantzarekin. Orduan, 5 saio hauek izango dira hilabetean behin, eta gero edukiko dugu hilabete bat deskantzu, gerora otsailean performantza jende aurrean aurkezteko. Saioetan edo prozesuan apuntatzeko epea izango da irailaren 20-21, eta gure emailean apuntatu daiteke, emaila da traves.laborategia@gmail.com, eta hor bidaliko dugu informazio guztia, beraz bertara idatzi daiteke bai inskribatzeko, baina baita ere informazio gehiago eskatzeko.
Konta iguzu, Izaro, behin hori egitasmoa aurkeztuta eta nolako harrera izan du edo nolako harrera izan du bai izen ematekiko eta baita jendearen interes mailarekiko. Bai, egia esan oso pozik gaude, taldea sortu delako, orduan momentuz baditugu 13 partaide, baina taldea handiagoa izan daiteke, beraz animatzen dut jende guztiari idazteko, informazioa eskatzeko, inskribatzeko, baina oso pozik gaude harrerarekin. Bai. Hori da, eta aipatu dezakegu, Ribera Beken interes puntua hau dela, ez? Azkenean, batasun puntu bat dela, bai arte munduko jerearen artean eta baita ikerketaren munduan dabilen jende horren artean. Azkenean, badirudi bi mundu oso desberdin direla, baina zuena bezalako proiektuekin ikusten dugu, badela batasun puntu hori, ez? Bai, ze nolabait, Ageda eta Bion kasuan genituen aipatu duan bezala, interes puntu oso antzekoak, baina Ribera Bekak ematen digun aukera hau ez, tandem lanean lan egiteko, ikertzaile bat eta artista baten artekoa, egia esan oso egokia da, ez? Nolabait praktika artistikoa bera bada ikertzeko modu bat baita ere, ez? Eta baita ere ikerketa ulertuta gure kasuan, Trabez proiektu honetan, prozesu batean, ez? Eta prozesu horretan ematen diren sentsibilitate berriak edo partaideek izan ditzazketen esperientzia berri horiek, nolabait nola kokatuko dien bere bizitzan edo bere subjektibotasun berri batzuk emango dizkiela. Eta konta iguzu, nolako emaitza edo espero duzue, behin prozesu osoa burututa, zer espero duzue zuek? Bai, ez daukagu oso argi dagoen gauza bakarra nolabait forma performatiboa bat hartuko duela, baina forma hau esan bezala saioetan landuko dugu, ez da taldearen berezitasunek emango diote forma azkenengo performance honetara. Agian izan daiteke zerbait gorputzak estenan daudela, kalean daudela, izan daiteke zerbait ahotsak bakarrik erabilita, ez dakigu. Nolabait saioetan egingo ditugu hainbat ariketa, eta ariketa horietan ikusiko da nolako erantzuna dagoen taldean, zer gauza sortzen diren, eta joango gara nolabait saioetan zehar eraikitzen struktura hori. Horixe da, hain zuzen horrela ikusten dugu Ribera Bekei esker, ez? Azkenean, askotariko proiektuak burutu daitezkela, ibaia abiapuntutzat hartuta, eta azkenean inguratzen gaituen ingurune honek, hori, inspirazio lekua izan daitekela, ez? Bai, guztiz. Eta saio hauetan baita ere, nolabait, inspirazio edo kanpotik etorriko zaigun estimulo hori izango da hemen bidazoan eta baita ere areto itzietan, ez? Orduan nolabait baita ere nahi dugu hemen bizitakoa areto itzira eraman eta alderantziz, ez? Asko eskertzen dizugu Izaro kontatutako guztia, zuen proiektua gertutik jarraituko dugu eta zorterik onena opa dizuegu. Mila esker. Zuei.